Egun guztioi, Lekeition gara gaurko honetan, Euskotren eta El Correo banderak izango ditugu hemen jokoan, estropada eremuak itxura paregabea du, eta badakizue, atzoko jardunaldiaren ostean, Orioren nagusitasuna oraindik nabarmenagoa da Euskolabe Ligan eta Euskotren Ligan atzo kolpe handia eman zuen Arraun Lagunakek eta errenta ona du Orioren egun ilun hori aprobetxatuz. Gaztañazpi jauna, egun hon. Baita zuri ere, Mikel. Sailkapenari begira gauzak argitu dira, emakumeena orainik ez dago hain noski garbi, gizonezkoena bai, erabat goikaldetik, bekaldetik badaude gauza asko oraindik jokoan, baina esan dezagun orain leie izango dela bandera garrantzitsu horien bila joatea, eta gaurko hau da berezia eta horietako bat balio asko duena, estropada eremu, dotore eta mamitsu batean, ez? Zalantzarik gabe, atzo esan genuen, asterakoan, asteburu hau, abuztuarekin sartuta, Arraun demoraldi bete-betean sartzen gerela, atzo Hondarribiko estropada, oso jendetsua, gaur Lekeitio emanaldiaren bukaeran aipatu genuen, hiru eremu itxastarra aukeratu behar, eta bat nabarmen hausiak aukeratuko genukela. Mikel esan duzu, itxura paregabea bai, baina, esango dut, iruditzen zait, meigak ez daudela Galizian bakarrik. Galizia aurrengo astera joango gara, baina hemen gauza harrigarriak gertatzen dira, eta hori, bueno, urte dezentetan arraunlariak, entrenatzaileak, zalek badakite, eta argi hemen benetan gauza harrigarriak ikusi behar ditugu, urtetan eta sailkapenak aipatu dituzu, atzo bi liderrak Euskotrenen bezala Euskolabelen urteko kolperik gogorrena eman zuten, Oriok Euskolabe Ligan irabazi du bi egun txarrez, bi egun negargarri izateko aukera, errekorreko zenbakiak ari da, osatzen, Zabalaren taldea, baina Euskolabe Ligan noski bigarren posturako, laugarren gorako, beherako, hor borrokagune asko daude, eta Euskotren Ligan Arraunek espresio bera erabiliko dut, kolpeak gogorra eman zuen, 5 puntu baditu, lider sendoa da, baina hemen atzo esan dakoa. Helmuga marra zeharkatu bitartean, ezertxo ere ez da eraman. Bueno, estropada eremuari buruz bi hitz Eritz Hernandez lankidea agurtu aurretik, estropada eremuak itxura ona du, olatua badago, baina txikia, eta ematen du haizea ere dantzari dabilela. Bai, haizea, aste bukaerako iragarpenaren arabera, ekialdetik sartu behar zuen. Beno, iragarpenak oso dira fidagarriak, baina azte bukara hontakok hori aldatu da. Mendebaldetik gaur dagoen apurra, mendebaldetik. Eta aipatu duzu, olatu txikia bai, baina aberia egiteko modukoa patroiek entzuten ditugunean. Olatu luzea, gaur dago hemen, han kanpokaldean olatu bat hartu, eta olatuari metro asko 40 palada jotzeko muko, olatua dagoelako, eta horre zulo galantak ireki daitezke gaur hemen Lekeition. Ederki, Eritz Hernandez lankidea jadanik guretan dugu, aurrez protagonistekin ere izan da, eta berak emango digu itsasoaren egoerari buruz, eta bere marinerarekin, eta ikusten dutena eta sentitzen dutenaren berri. Egun hon Eritz, aurrera? Egun hon bikote, nik ez diot parteari kontra egiko, baina momentuz haizearekin hemen helmugako palizetan mintzat, haize tanta ez dakit ondo dagoen esan da, baina haize tantarik ere ez dago korriente txiki bat beha ere hemen sarrerako lehenengo baliza hauetan, kanpoan beti desberdin izan hori da, baina lehenengo datua bezalaxe hori. Olatuari daukionez baga txiki bat badago bai, luzea aberia egin dezakeena, patroi abil eta on batek ikusiko dugun nork asmatzen duen gaurko egunean, baina badira bai, liga hauetan patroi jaioak honekin jolastu eta gu entretenitzeko. Aipatu duzu, Mikel, traineru tartean ibili garela, bai alaxe da protagonistekin izan gara, eta Ibonek ere aipatu du, hemen denetarik ikusi dugula estropada eremu honetan, alaxe da, eta nik uste horrexegatik zeudela urduri bai entrenatzaile zein patroi, zein arraunlariak, ze gaurkoan ere kaleekin ez ziren ados jartzen, ez bata, ez bia, ez hirua, ez lau, ez zekiten zein izan ziteken gaurko honena, baina hause, beraiek kontatu digutena, eta hause, gaur goizean esan digutena. Ibaika askaniro estropadetan atzetik itxi hau, penia Hondarribi eta astillero, kasualidez beti aurretik geratzen dizela, eta horra, puntuak eskapaten doiaz. Ni beti eskatzeo eta hemen itxaso eskasa egotia, baina, ekipuari behiratu diba hotzat, esain txarra egotia, bez? Ikusia branka ez gabizela hain ondo, baina popaz atzo be, geure erakutze genduela, olatuk hartzen bakiuela. Hau bukatu arte ez dakigu ze pasatzean, orduan egun batetik bestea oso gauza pasatzea deka, atzokoak atzo pasata daude, eta gaurko egoerakin aurrea. Gure honen emango du, eta abertzatatzen.
uste helburu garbi badakaula, ez? Estropada txukun batin eta asteburua aldeun sensazio honenakin bukatzen saiatu. Bai ez dagoela olatuik eta ez dagoela itxaso txarrik, baina bueno, kondizio hauetan arraunen inmerda eta horrekin. Denboraldi hasieran zure arraunkidiei galdetuta, helburua bandera zen. Behin liga burruka horretan sartuta, ligaren ilusio hori ere sartzen zaio arraunariari? Bai, nik uste beti dauzkaula bandera batzuk hor begiz jota, eta bandera horien batzuk lortu ditugu, beste batzuk lortzea jungo gea, eta liga ilusio asko egiten du hori ez dago zalantzaikan. Nik uste ligan helburuak hor jarraitzeula eta horren bila jarraituko deula. Bueno, protagonisten hitzak entzun da. Pagoaz orain Asti eta Euskalmeteko lankideen laguntzarekin datu sorta zehatza ematea, gaurko estropada eremuari buruz, Ibon. Eta azteko itxas gora, ara 12:30 inguruan izango da, beraz oraindik ordu bete falta da, eta urak buelta hartuko du, hortxe, Eskola Beligako lehenbiziko txanda bota, Mikel, eta orduntxe, baina atzo esan dakoa, 34ko koefizientea. Neu bintzat, telebistan nagoenetik eta horrelako datuak aztertzen, gogoan dudan koefizienterik baxuena. Nola nahi ere, atzo ikusi genuen koefiziente baxua bai, baina txingudiko zeran, badian, korrontiak nola tiratzen zuen, batez ere lehenbiziko kale hartan. Horra, batimetria berriz, aski ezaguna, lehenbiziko kaleak luzera osoan ondo gutxiago izango du, laugarrenak, baino, ara, 22 metro, laugarren balizan kanpoan, 16, zergatikan, hortxe laugarren kalean erdialdean, hor urazpiko kanalantzeko bat bada, 25 metro ikusten dugu, eta hor korronte gehiago izaten da, zeran baino, barruko kaleetan baino. Olatuak, lehen aipatu duzuna, 0,1 metro eskaz ingurukoak, 7 segundoko periodikoa, olatu motzak, ez da periodo luzea, izango, horra. Kanpo kaldean altura hori izango dute, barruan altuera gutxixiago. Eta izea, hor ikusten dugu, ipar ekialdea aurreikuspenak hori zioen, baina une honetan, dagoen tanta apurra beste aldetik sartzen ari da. Mendebaldetik, kanpoko balizetatik, barrura, zailtasun, gutxiko estropada, bikoa. Eta guztiz ere, beti dago aukera, momentuak ere bai, estropada garaian, sufritzeko edo eta zukutzeko, eta horretan dago gakoa eta ordoaz, segundoak. Zailkapenak gogoratu Euskotren Ligan arraun lagunakek 6 garaipen ditu eta 75 puntu, 4 puntuko errenta, atzo horren fin ibilietzen Orioren aurretik. 2 garaipen Patxi Frantzesen taldeak eta 71 puntu, 3. Tolosaldea garaipen bat eta behekaldean badakizue. Momentuz, playoffeko postuan Hondarribia eta azken tokian, jaitsiera automatikoa litzateke hauentzat, Donostiarra 20 punturekin. Eta orain, lehenengo txanda honetan, lehen kaletik Ibaika arituko da, 2. Donostiarra, 3. Orio eta 4. Hondarribia. Eta goazen dida batean eskifaiak aurkestera, Ibon. Azteko Ibaika. Bai, Mendizabal jaunak 3 aldaketa hoi bezala, Babor Brankaldean 2, Teletxea eta Urbe sartu dira, 5. da 6. tostetan, urren ez urren, eta Estribor 5. berriz, Usue Rodriguez. Bueno, Ibaikari eman diote jadanik advertentzia bat, abisu bat, beharretzen garaian eta lekuan beroketa egiten ari zirelako. 2. kaletik Donostiarrak, hemen ditugu, Urbietak prestatutako. Ialdaketa egin dugu Urbietak, Marina Otegi sartu du, hortxe, 4. tosta Estriborrean, Malen Galarraga berriz 5. tosta Baborrean, eta Veronika Abalo, atzo 5. tostan izan zen, baina Baborrean gaur Estriborretik, hariko da. Bila jarraitzen du, Ibonek. Ontzia ez dabil bera nahi zuen mailan eta hor ikusi duzue. Bandera urdina. Men Orion, bai astebukarako ohiko 4 aldaketak. Laurak ere, treneruk herri aldetik aurrera. Lekubarri eta Urdapileta sartu dira, Baborrean, 4. da 5. Aurrekalari aldaketa, Biki Piñeiro, gaur, Galiziarra, eta sartu den 4. Naia Badiola, atzo, Udaneo Josek, bete zuen lanlekuan. Nolako harreta, Oriotarren ontzian, bestetan ere bai jakina, baina Orio favoritoetako bat zen eta da, banderen lehian noski jarraituko duela eta ligari begira ere bai, urrutxixeago baldin badago ere. Bueno, eta 4. kaletik Hondarribia oso estropada garrantzitsua, gaurkoa ere berdeentzat.
Eta horretarako Cortés prestatzaileak aldaketa bat egin du. Baborrean Ane Martin sartu da atzo, nire Amunarrizek bete zuen tosta hori. Bueno, Hondarribia eta Donostiarrenaren artean, zulo handia, 5 puntu. Gaur oso garrantzitsua estropa. Bueno, epaileak kirolariak behar bezala kokatu zain. Begira olatu, ia trabez nola sartzen du. Geu geziak jartzen ditugu, baina estropa deremuaren unearen arabera hori aldatu egiten da. Dana prest, epailea azken zuzenketak egiten lehorretik, eta bandera txuria altxatzen duenean, orduan semaforo bidez izango dugu irteera. Aukeran jarrita erdiko kale bat, sekula ez da txarrena izaten hemen, Lekeition. Bandera txuria, Erne, semafora gorri, bai berdea! Legezkoa, bai, zari gabe, egokia irteera. Bueno, gaur ez dirudi iragarpena eta ikusita, halako ekarri aldirik izango dugunik. Bueno, ikusentzuleo, datu berri bat ere bai. Hor pantailan goian dituzue, palada kopuruak. Hau, online da, hau da, zuzenean jasotzen dugun datoa. Beraz, olatua hartuta bizkordoa zenean, antzemango da. Eta zuloan direnean, beste horren beste. Ederra. Dato bikaina da, eta posten gara hau zuei eskaintzeko moduan garelako. Iragarria, kontrastatua, eta arrauntzaleoi, eta kirolau ia gaitz bat bezala bizitugun ontzat, asko emango digu. Eta arreta jarriko nuke, batez ere kanpora eta bai, une oro, baina honek adirazi dizakegu, poparean olatu bat noiz duan gainean, noiz uzten duen eta noiz zuloan. Bueno, momentuz Orio, estropadaren buruan kokatu da, eta oraintxe segundu bat Ibaikari biko galera dute Hondarribiak momentu honetan, berdeek, eta Donostiarra 11 bateko atzerapenarekin. Lehen nioen, Mikel, iragarpenak eta ikusita, ez dirudi gaur horrelako ekarri aldirik izango dugunik. Marea hilak dira, beraz, aurreko txandetatik, eta irabazteko, baldintza aldaketeik dagokionez, ez dirudi ekarri aldirik izango dugunik. Bueno, esan dezagun, bekaldeko ontziak aipatu ditugu, Hondarribia eta Donostiarra, txanda honetan hortxe, lehia bizian, zailkapenean zazpigaren Hondarribia, Astillerok ies egin du, gaur horrezko txandan arituko da, 31 puntu ditu Astillerok, oraindik libre ez, baina lasaiago bai. Eta Hondarribiarrentzat, eta Donostiarrentzat, hau da playoffari begira, bietako bat izango da playoffean, beste automatikoki joango da bera, baina esan dezagun aurkaria nola dauden. Galizian izenak oso finkatua dira, txapela da lidera 67 punturekin, tiran bigaren 65ekin. Haiek redondelan dute estropada, berehala hasiko da gainera. Eta hirugarrena Amegrobe 59ekin da oso urruti. Euskal Herrian ordea gauzak beste erabatera daude, Zarautz eta San Juan aurretik, 82 eta 81, Kaiku 79ekin. Esan dezagun, Kaikurentzat oso zaila dago, baina ezinezkoa ez, oraindik falta dira, beste 16 estropada dira guztira, 11 jokatu, beste 5 estropada. Eta gogoratu atzo, Ondarroan, San Juanek irabazi zuela, 2 segundo Zarautzi, borobilduta, Kaikuri 11 eta gero txeko trainerua 17 segundora. 5. izuntza izan zen, Lekitzarren kuadrilla oso gaztea juvenilez beteta, 26 segundora. Orio badoa, zuloa haunditzen. Garrantzitsua gaur, estropada Oriorentzat, batez ere atzoko sentsazio kaskarrak atzean usteko. Emaitzari dagokionez eta arraunketari dagokionez. Atzo Patxi Frantzez entzun genuen behin da berriz, nola betere eskatzen, bizkarrarekin erortzeko. Berriro ere, arraunketa luze eta dinamiko hori hartzeko aukera gaur Orio. Bai, batzuk gogor jarduntzen frantzez eta gogorrez leian sartuta. Eta ikusia zein egoera kritikoan zegoen kuadrilla, ez? Eta patroiari jakinarazten kuadrillari exigentzia maila momentu hortan hunditu beharrean zirela. Eta azken batean, nahi dugu barnetik jarraitu gure kirolariak, entrenatzaileak eta nola ari diren eta nola bizi duten estropada bat, txantxarik ez. Inorrez da dira eskandalizatu. Buru belarri, hori horrela da. Hori horrela da.
bakoitza bere kaletik. Eta atzean oreka dago, 3 segundotan ditugu Ibaika, Hondarribia eta Donostiarra. Haizea oso apal, Ibon, 5 kilometro orduko orain, kilometroa markatzen diguna. Banderaren lehiari eta begira. 10 bueltan eta 12-13 ufadekin, baina oraingoz indar gutxirekin. Hori horentzat garrantzitsua hau da. Erreferentziak, txandakidei, indar freskoan, 4. minutuan. 7 Ibaikari, Hondarribiari 10, 9, 11, Donostiarrari hori da. Seinale eta sintoma ona. Onena. Eta igotzen ari da gainera, 7-8 segundura. Eta txanda, espero ziteken bezala, etenda dago. Bueno, eta badoaz, balizen bila. Hor berriro zango dut. 30 metro. Beko lehia horretan egun oso garrantzitsua, beste behin Hondarribia eta Donostiarra bentzat. Bai, eta urrengo 2 estropada Galizian, eta han ere izaten dira, estropada eremutan eta gora beratxoak, oitu egin behar, ez da hain ondo ezagutzen. Haize klase diferenteak, Bai. Ananan, Biki, Piñeiro, Hiru traineruko errentarekin hori maniobra egiten. Ziri sartu, oso ongi txaniz. 5 Jokaletik. eta 18 oriotarrek. Ibaika zabalago, begira, Ibaika joan da, Ibaika joan eginda. Deixente. Bai, eta Donostiarra... Ibaikari 5 eta 27, Hondarribiak 5 eta 30, Donostiarrak 5 eta 31. Ateratzean, Ibaika, Donostiarra eta Hondarribia segundo bakarrean. Estamos levantándolos, si no hay final. Vamos a cambiar, Tarteak gora, nabarmen orain, Oriok Ibaikari 12, Donostiarra momentu hontan Hondarribiaren aurretik 13 eta berdeak 14. Honan norabidetan, ara, begira, Donostiarra eta Ibaikaren artean begira zen norabide. Hor bakarren batek, azkar, norabide aldatu beharko du. Eta epailea badoa ziztu bizian. Hori kolizio norabidea da. Epailaren ontzia, ziztu bizian badoa jokatzen. Donostiarra dabil, une honetan kalezkan. Donostiarra poparian hobeto ari da, Bai, gainditu du Hondarribia eta orain Ibaikarekin ari da hor lehia. Nori abisua, Donostiarrari, ados. Kalezkanpo da oraindik. Hondarribia 3. kalera etorri da, nabarmen. Bekaldeko lehiari begira, argi dago Ibaikak baduela altxortxoa, Argi, hor, baina hemen burruka gogorra dago. tartea murrizten ari da hor, Donostiarra sartu da bere kalean. Hau epailea jakin beharko luke dagoeneko. Donostiarra bere kalean, Ibaika bere kalean. Eta datu hor da, 6 metro. Bakoitza bere kaleti da. Bai. Gore estribor! Epailea entzun dut orain, hurbildugu eta biak ondo daude, esan diote lehorretik, uretan lanean ari den epailean. Eta aurretik, bakarkako lanean, erlojupekoan, hori jo. Bi, gura pasaz. 35, 36 pala, bai. Erreferentziazko ritmo, Mikel, 36 izaten. Bai. Garba da, Garai batean, zu gazteagoa zinenean eta, orduan telmo deun handi ura eta, eta mairu paladatan. Bai, arraunean luze, aie. San Juango erreka ere gogoan izango duzu behin. Nola bukatu palada. Gizonezko erreka, orduan. Bai. Pako Pritok prestatutakoa. Agur bero bat. Jaseiako historiko guzti haiei. Gusture izango dira? Atzoko estropa ikusita? Emakumeak ere irabazi? Oso egun ederra izan zen atzo. San Juan darrentzat eta... Orain Joseba Fernandezekin gitz egin ditut estropa daurretik eta momentu gunak bai, baina txarrak ere bai. Estropadan eta jakin egin behar da. Eta aldez aurretik ondo azaldu mutilei zer gertatuko den eta une hori gainditzeko prestatu. Alegia, atzolen biziko kaletik aritu ziren, eta une txarrak, kanporantz batez ere, pasa egin behar. Donostiarrarentzat luze hau ondo doa, Zailkapenean atzeti dira, baina Ibon Urbietaren kuadrilla gaur ziaboga egin eta begira.
tartea oso txikia da, baina branka tarteka sartzen du Ibaikaren aurretik eta Hondarribia 2 segundora dute atzetik. Eta ze garrantzitsu Mikel hori, Donostiarrarentzat bat erdian sartzea, puntu galera hori, puntu gehiago gutxienez Hondarribiarekiko mozteko. Horixe aipatu dugu, Naroa Garamendi aurrekalariak, lekitxarrak, orain arte sorte hori ez dutela izan, irabazi dutenean Hondarribia atzetik sartu zaielako eta ezin puntu gehiago moztu, baina momentuz hor dute gaurkoan aukera. Bai, ate hori zabali dago. Orio badoa. Bai, eta begira nola doan, Mikel, hemen gehienetan ontziek estriborraldea jotzen dute, kaleari eusten dio. Joera hau ere ikusten da, eta maitza honarekin ere ikusi izan dugu hau, Lekeition. Kaleari eutxi. Bai, iragarpenak dio olatutxoa bai, baina olatua tarteka etortzen da, seriak izaten dira, orain ematen duela parealdi bat bezala badugula hauentzat, eta azken metrotan sartu, eta olatuaren zain dagoen horrek, Ez da orain goxea, itxasoan gehien dakinak ez erreztakila. Nire hoxe gertatzen zait, ona etorrita. Berdeak ikusten ditu larrixiago, Hondarribia. Eta Donostiarra eta Ibaika, hortxe, Donostiarrarentzat, Donostiarrarentzat hor dira. puntu horrek, bolsara joan eta luke baliorik. Oriok, 16 segundo. Ez ditu txarrak, Ez dituen ez txarrak. Horrein olatua Donostiarrak begira. Donostiarrak hortxe. Oriok ere, ordu. Bai, olatuan. Bai. Hondarribia atzean. Eta metro gutxi. 70 metro. Hemen da Orio. Erlojupeko lana orobildu nahian eta Donostiarra 2. postuaren bila. Respeto bat denborari, Bai Orio, 10 eta 53. Markatik 3 segundura geratu dira Oriotarra. Ea 2. posturako. Ez dakit etxiera erdia, baina... Donostiarra eta Ibaikaren artean dago leia. Donostiarra eta Ibaikaren artean. Donostiarra garbi. Eta gero... zer? Gero bideo finisa erabili beharko dute paileek, 3. zein izan den Niri Hondarribia iruditu zaipa. argitzeko. Hasierako kronometraian Hondarribiari eman diote segundu erditxo bat gutxiago Ibaikari baino. Baina hori baieztatu egin beharko da. Garbi dagoena da, Oriotarrak izan direla azkarrenak eta erreferentzia Euskotren banderaren bila hori dela. Bai, berdeak ematen du. Bai. Berdeak. 2. Hondarribia beraz eta gero Ibaika. Puntu baliotsua, Hondarribiarrekor salbatu dutena, epailei demora emango diegu, gauzak egokitzeko eta guk iragarki sorta bat prest dugu, aurrera. Egun hon berriz, ikusentzule zareten guztioi. Hemen epaileek datuak ondo errepasatuta, sailkapena. Lehen txandan Euskotren ligan eta Euskotren banderari begira gaur Lekeition, Orio nagusi, 10 eta 53, 17 segundora, 2. Donostiarra, 3. Hondarribia, 4. Ibaika. Azkenik, 20 bizkorrago, Hondarribia errenteriako arraunlariekin kontuak eginda. Bagoa zuretara, aurrera Eritz Hernandez. Halaxe da, gurekin baitugu, Orioko arraunlaria Ainoa Etxenika, Ainoa zorionak. Neskak. Atzoko arantza atera beharra zegoen, saiatu zerete eta ongi egin duzu gainera. Bueno, beste txanda batean, baina egin beharra zegoen. Hori da bai, atzoko emaitzarekin ez giren bat ere kontent gelitu, eta beraz gaur zerotik hasi dugu behitz eta beste aukera bat da. Beraz gure helburua zen gure etandako aurkariei albezain segundu gehien ateratzea, eta beti 2. tandari pentsatzea, eta zergatik ez garaipenari ere. Bueno, normalean Lekeition hemen, olatuak, haizea izan ohi du, gaurkoan behintzat hemen helmugako balizetan haizea askorik ez dago, kanpoan nola nabaritu duzuzuk, ez dakit traineruak salto asko egiten duen brankaz? Gutxi, atzo baino hainitzez gutxio, ateratzean pixkat gehiago hasira muitzen, baina bizki gutxi, traineruak ez du saltorik egin, eta haizea ere hemen bezala bizki gutxi, balintza honak dira bai. 10 minutu, eta okerrezpan ahil, 53 segundu, errekorretik 3 geratu zarete, estropada ere honetan. Ez dakit, denbora ona, oraindik ikusi behar gainontzeko ez egiten duten, ze balorazio ingo zenuke? Hola ikusirik bai, denbora ona ematen du, baina gero beste untzi potenteak ere badira joateko, eta
Eta bai, gero egeko jetik 3 segundura ongi da, baina gure helburua ez da egeko ja, baizik eta bandera, beraz. Orain ikusiko dugu besteak iten dutena. Bandera eta liga gian, ero liga galduta dago? Nik uste estropada joango girela, eta gero gure honena ematera estropadaro, bandera irabazten dugu hainbat hobe, baina gero liga etorriko da, etorri behar bada. Oso ondo, Aino, momentu zuena demorarik onena, ea banderarako ematen dizuen, zorionak eta disfrutatu. Neska gainitz. Ipar Euskal Herritik etorritako arraunlaria Ainoa Etxenike, Baionarra Larrun kostan arrobiko bezala hasitakoa, gero Hernanitik pasa, 2022an eta hauxe du, 3. demoraldia Oriotarrekin. Eta kasetaria ofizioz, Mikel? Bueno. Geu bezala xe. Iparraldeko aldizkaririk zaharrenean, aritzen da. Ea ba, orain txanda nagusian, lehen kaletik Tolosaldea, 2. Arraun Lagunak, 3. Astillero eta 4. Zumaia. Eta hemen Erostarbek prestatutako kuadrilla eta mugimentua bai, ez? Bai, batzuk bai, nire kontutan lau. Garazi Ormazabal eta Ainoa Tolosa estriborrean sartu dira, Jone Pastor eta Garazi Sorozabal, horre espaldan azken hau, eta Usune Urpia eta Nerea Agirrizabal, tosta trokatuta mugimendu. Eta ordezkoen tostan gaur atxedena, Iratzi Larrañagarentzat, Olatzentzat ere bai, Anez Zalaia eta Ane Mendizabal, hori. Bueno, hemen ditugu liderrak, Etxabek prestatutako emakumea. Nire kontutan, Mikel, 3 aldaketa, Maren Etxabe sartu da Ababorrean, Maider Bero Baborretik estriborrera Amazta Tostara, eta estriborrean sartu diran beste bi, Naiera Martin eta Ane Diaz. Eta hemen, 3. kaletik, Astillero, eta gaur itzuli da berriz patrontza lanetara Lara Fernandez. Horretaz gain beste bi aldaketa biak, Baborrean, Ababorra hankatik ikusten dugu, Alba Meiz, beste aldaketa Paula Rubio, atzo Leire Gomez aritu zen tosta. Eta 4. kaletik, Kike Manterolak prestatutako ontzia Zumaiarrena hain zuzen, eta hemen ere gaur Jimenez patroilanetan. Hori da, atzo Naroa Goikoetxe ikusi genuen, horretaz gain, Laia Aranbarri sartu da, 5. tostan, Ainoa Segurola, getxidu Mazta Tostara, Ane Beristain 3. eraman da, eta Magiri arte, atzo Ababor espaldan, gaur estribor 5. Teoriak zer dio? Teoriak dio, Arraun Lagunak eta Tolosaldea, bien arteko lehia gogor horretan joango direla, gainera lehen 2 kaletatik dira, eta gero Astillero eta Zumaia. Hauentzat egun garrantzitsua, erreferentzia badute, hor sailkapenaren beko postuei begira, aurkari zuzenek egindakoa badakite, eta orain haien txanda da, ez, erantzun behar. Gero, Etxenik ere inguruan, aipatu dugu Orio sartu denean, argi denbora, errespeto handia merezi zuela, errekorragandik 3 segundura geratu dira, eta entzun dugu Etxenike, geure helburua ez da errekorra, helburua ez, baina adierazten du, ontzia azkar ibili dela. Bai, eta baldintzak ona direla. Hori da, eta atzoko mailarik ez duela, gaur maila askoz ere hobea eman duela. Bai. Hortxe. 2008koa da, marka hori, Oriok lortutakoa. 10, 50 eta 76koa. Palmaresa ikusten badugu, Zumaia, San Juan eta Orio ditugu goian 3 garaipenekin. Arraun Lagunakek 2 ditu, eta Ibaikak eta Donostiarrak bana. Beti ere, Euskotren Ligari dagokionez. Gaurkoa da 14. bandera, 14. edizioa. Orotara ligak, emakumeen ligak, 17 edizio ditu aurtengoarekin. Oraintxe nahikoa litzateke, haize pixka bat mugitzea, orain 4-5 haizetik 10-12kora pasatzea, hortxe, baldintzak kuantifikatuta, dozena bat segundotan, okertzeko. Askotan horretxek erabakitzen du. Ez zait iruditzen nola nahi ere, hemen panoramari erreparatuta aldatuko denik, Bueno, Ibon, nik esango dizudana da, helmugan behintzat lehen 0 izatetik orain zertxo bait badugula. Bai, hortxe, 8 bederatziko ikusi dut. Gutxi behar baitu, oso gutxi behar baitu. 12 eta 28 minutuan izango dugu, aldaketa, itxas beragoizeko 6etan izan da, eta gero, aldaketa etorriko da, eta gizonezkoen lehiaren lehen txandaren ostean edo, hortxe. Bueno, Orioren erreferentzia hobetzen aleginduko dira, Arraun Lagunak eta Tolosaldea gogoratu zelkapenean 4 puntu gehiago ditula Arraun Lagunakek Oriok baino, eta Oriok beste 4 puntu
ateratzen dizkio une honetan Tolosaldeari. Zumaia laugarrena da, 33 punturekin. Mikel, eta nahi baduzu, gaizki pentsatu ditu, baina amorratzen dago ikusteko buelta hartu, eta gaur 8 gertatu zenarekin, Tolosa eta Arraun Lagunak ondoko kaletan eskatzen du takateko bat estriborrera heltzea. Ea, ziagoga emon ondoren nordoan buruan, eta ze erabaki hartzen dituzte. Badakinik, ze gerta daiteken, zeren bila aterako diren. Arraun, azken egunetan bezala, hasierako txampatik apurtzera. Eta Tolosa eustera, Ibon, ez da izuruditzen? Bai, eta Arraunen indargune nagusienetako bat, asko ditu, baina bat irtera. Bandera txuria eta bota dituzte lanera. Bigarren minuturako estropada txikitzen dira. Izia, bera, 2 kilometro orduko une honetan txe. Bai. Ea ba. Paladakara, 52, une hori aldatzen da. Hortxe segituko dute, 20 segundo, 25 pala arte, eta gero hasiko da aseltatzen pixkanaka. Irtera bizia, jadanik branka aurretik sartuta Arraun Lagunak. Beste ontziak segundoat galduta Tolosaldea, eta bira, hor duzu, datua goian, Zumaia eta Astillero. Orain ari da egiten mina, estropada guztietan, une honetan txe, begira, bigarren segundoa. Orain ari da txikitzen. Orain di 45 segundu, bai. estropada hasi denetik eta aurkariei 2 segundo. Izan litezke gauza asko, arraunketa, erramintata bar, baina bat ukaezina, eta guk horko patioen berri ez dakigu, zenbakia ikusi gabe, hor gaia badela. Eta Ibon atzo Juan Mari Etxabek ere komentatu zuen, iaz begira zer nolako demoraldia egin zion Arraun Lagunakek, eta aipatu zegun, aurtengo taldea hobea zela. Momentuz teklarekin ez dutela jo, baina bere iritziz behintzat aurtengo taldea askoz hobea zela, iazkoa baino, eta ikusi iaz zer egin zuen Arraun Lagunakek. Minutu eta 20 segundo eta ontzi bat aurkari. Eta beste kontu bat ere esan zuen Etxabek, eta behar bada orain arte ez diogu merezi zuen arretari jarri. Horre lesionaturik eta min hartuta izan ditu, emakume, estropalari garrantzitsuak, eta horiek pixkanaka errekuperatu eta ari dira. Castron adibidez, beti Piñeiro Galiziarra eta Maider Bero. Bi bandetatik aritzen den Ipar Euskal Herriko beste izar dizdiratxua, ez? Zumaia 5 segunduko galera eginda, baina Zumaia eta Astillero hori buruz hitz egin behar dugu, aurreko txandako datuekin konparaketa eginda. Eta aurreko txandako datuekin konparaketa eginda, Orioren denbora esan dugu ona izan dela, eta orain Orio Arraun Lagunaken denboratan legoke edo dago une honetan. Markatzen. 2 minutu terdiko lanean, Orio eta Arraun Lagunak pare-parean. 2 segundu gehiago erabiltzen Tolosaldea, gero Ibaika Laura, Ibaika eta Astilleroren artean segundutxo badago Errenteriakoen alde, baina badakigu gero, horien artean hobeki moldatu dena Donostiarra izan dela. Donostiarra estropada puntu honetan, 8 kuadrilen artean, apalen alizateke. Beste kontu garrantzitsua. Orain, hortxe berdintzen ari dira abiadurak Tolosaldea eta Arraun Lagunak. Bueno, entrenatzaileen mikro ere dantzan jartzeko garaia badugu. Aurrera lankideo. Nerea, no hay que bajar, esto ya es 36. No nos para, no nos para. Pantocazo, pegamos una de 10. Pantocazo, pegamos una de 10. Erritmoari buruz eta seria noiz jo, Samarrekoa eskatu du hor. Eta hitz bat aipatu du, teknikoa, pantokazo. Esan du, alegia, Luxemburgo aldi edo ontziak jauzi egin eta holkoaren kontra hor geratu egin. Bueno, orain, Arraun Lagunakeko hori segundo bat konparaketan, Tolosaldeari 4. Eta atzeko ontzien artean, bueno, Astillero ari da, gaur, baina tarte txikia dira danak, eunenekotan daude, bai Ibaika, bai Astillero, eta baita Zumaia ere estropada puntu honetan. Txandan, Arraun Lagunakek Tolosaldeari 4, baina aurkaririk zorrotzena aurreko txandan izan du, hori jo. Bantxa horreneko aldiz, bigarren segundo, Arrauneko hori. Hemen bakoitza bere gerran. Noski. Batzuk banderarako, ligarako, eta hor bakarren bat entzun dut. Noski. Donostiarra eta bar, eta bar. Tan begira, badoakio, badoakio Donostiarra Tolosaldeari. Arraun Lagunak tartea zabaltzen ari da, 2 segundo, ia bitraineru dira. Eta lehen txandako
garaile izandako Oriorekin segundu pare bat dira Arraun Lagunaken alde. Guztira gogoratu emakumeen ligak 16 jardunaldi dituela eta gaurkoa 10. dela. Eta Arraun Lagunakek gaurkoa irabazita, nolabait garaipen kopuruari dagokionez, zazpira helduko litzateke eta horrekin izango luke beste puntu gehigarri bat, ez? Goazen Erostarbe jauna entzutera berriz. A 2 de Orio, Nerea, a 2 de Orio. Va muy bien. Eso es. Zapaldo eta Arori azkar. Zapaldo eta Arori azkar. Bueno, zan dio Orio hurbil dela, baina GPS-a markatzen diguna orain, tartea pixka bat handiagoa da. Minutu erdian bali izan dira, Eta nola askatu duen, Orioke markaturikoa, 5 eta 18koa. Ea Arraun Laguna. Trabesten denean geratu behar da. Aukeran, Zabaltxo aukeran. Oraintxe. 16, 17. 5 eta 17, Oriok baino bat gutxiago. Orain Tolosaldeari 5 eta 23. Bueno, jarraian Zumaia legoke 5 eta 26, eta Astillero ere bai 5 eta 26. Aurrez Ibaikak 5 eta 27koa markatu du. Ematen du, bueltako luzeari begira, bai Zumaia eta bai Astillero, atzeko gerrari begira ondo kokatu direla. Orain Erne, bigarren luzea hasi eta Orio eta Arraun Lagunak parekatuta izango genituzke. Segundutxo bat Arraunen alde orain eta hor dago burruka banderari begira. Tolosaldea bi traineruko atzeraperarekin, bai txandan eta noski Oriorekin konparaketa egindare, 4 segunduko galera du une honetan Tolosarren kuadrilak. Hala da kontagailua gaur estrenatu duguna eta Nirea Mikel matematikoki bat datoz, 3 begiratu eta bat datoz. Bat lege oso zarrekoa eta bestea informatikoa. Zeuk ekarriak Kanarietatik edo. Baina zarra ere balekoa momentuz, Bai. Begira, Arraun Tolosaren kalean eta norrari da bidaltzen. Hor bitreneru onda, zen ari da bidaltzen. Espadan, Arraun Lagunak hariko daba bidaltzen. Eta orain zuzentzen, ari da zuzentzen. Arraun, espadan. Orain txari da pele kalean sartzen, ongi. Eta jarraitzen, 2 segundoko errentarekin, Gogoratu gaur 7 zer gertatu zen, Kastron, oraindik ere badago arantzatxoren bat hor bidean, gogoratu, Nola astuko dugu ba? Atzo, epailearen azken erabakia, eta elegitea, Tolosa jarritakoa eta tirabira. Bueno, Tolosaldeari Arraunek 5 segundo, konparaketan lehen txandan azkarrena izandako Oriori 2. Ea zer dioen Tolosarren prestatzailea. Hori da, Oain 10 bat. 10 bat. Hola, Nerea, 10 baten la ola. Ahí va. Ahí va velocidad. Más. Eso es Nerea. Gehiago, eskatu gehiago. Eskatu. Erne atzeko lehian, Zumaia 13 segundora eta hortxe ari da Donostiarraren errekuperazioa izan dugu hor, lehen txandako bigarren luzean, eta ematen du Donostiarra, Astilleroren kronora edo urbildu nahian, segundu batera dira. Begira Tolosaldean ondi datorren, Bere kalearen ababorraldetik, baina hortxe, distantzia horretan dago Arraun Lagunak, kalea irabazi, ez irabazi. 6 segundo badaude. Erne Oriorekin, Arraun Lagunak eta Orioren artean segundo bakarra dago lideraren alde, Arraun Lagunaken alde. Orain 2, Tolosaldea 6. Eta Arraunek iruditzen zait altzuetek ez duela estriborrera joko. Bandera ere atera dio epaileak, ez du arriskurik hartu nahi izango. Bueno, bandera txuria atera dio, abisua eman dio. Bai, abisu bat, baina ez da zigorraren mehatxua, oraindik ez du. Tolosaldea 6, 2 segundo Arraun Lagunakeko Oriori, eta atzeko leia Zumaiaren alde ari da desorekatzen, Zumaia orain gaur denbora guztia kontutan hartuta 4. alitzateke, eta horrezko txanda honetan Zumaia Castillerori 4 segundo eder sartu dizkio jadanik.
Lau Donostiarra eta Ibaikak. Segi lanian! Bueno, polita doa, oso polita doa lehi hau. Oriok gaur estropada bikaina egin du, Oraintxe lehenengo aldiz, 3 segundo arraunlagunakek hori, baina hortxe da, 2-3 GPS-a dantzan, Tolosaldea 6-0. Eta ikusi, Zumaia nola ari den, bere nagusitasun hori azaltzen eta erakusten. Hor, olatu aldi bat nahikoa da. Ondo hartutako olatu bat, batera edo bestera egiteko balantzak. Euskotren bandera dugu jokoan, liga ere bai, ligarako arraunlagunakek du errenta, gaur Orio baino bizkorrago iritsita, beste pausu bat emango luke, Lugainen traineruak. Egia esan diferentziak orain egonkortuta ditugu, Oriori 2-3, Tolosaldeari 6-0. Aurretik, Donostia arraunlagunak. Orain babe utarte altzuetek estriborrera etortzeko, izan ezkero. Txanda menpean hartuta du, beto orantxe olatua. Hor txabiadura puntu eman dio olatu horrek. Tolosaldeari 8, Oriori 2-3. Metro gutxi falta ditu. Olatu horrek ere emango dio, abiadura puntua. Psikologikoki ere bai, bultzada. Olatua eta GPS-a. 110 metro. Hor da arraunlagunak. Tolosa bigarren, gero Zumaia eta Astillero. Oriori 2 segundo. Oriori 2 segundo konparaketan. Orentxe, 10 segundo. 2 segundo bandera, arraunlagunak entzat izango da. Hor da arraun, 2 segundo Oriori, 8 Tolosaldeari. Hor da arraunlagunak, bai arraunlagunak. Bueno, eunenekoak izango dira. Une honetan, euneneko. Euneneko, hori zabali dago. Bai Tolosa, Tolosaldea orantxe. Hor da, Zumaia, Eta orantxe dator, Astillero, txandako azkena. Bueno, momentuz 5 eunen arraunlagunak eta Orioren artean Donostiarren alde. 5 euneneko besterik ez. 3. Tolosa, 9 segundora Tolosaldea. Informazio eman dute. Eta konfirmatu ingar da. Oraindikan aztertzen ari dira. 5 segundotxo daude. Arraunlagunak eta Orioren artean. Tolosaldea 9, Zumaiarentzat estropada ona. Eta baita ere Donostiarrarentzat. Donostiarra gaur postu ederra lortuta. Donostiarra gaurko jardunaldian 5. izan da. Gero Hondarribia Ibaika eta egun txarra Astillerorentzat. Zeure buruatzean ikusten duzunean, Ibon, hortxe gauzak ilundu egiten dira. Begira, jota, ustuta. Orantxe, Mikel, arraunlagunak. 66 eunen arraunlagunaken alde. Orain jasoko dute mezua eta orain egingo dute ospakizuna. Arraunlagunakek irabazi du Euskotren banderaren 14. edizioa. Horxuban ikusten dugu. Ustuta, patxalaldia. Nik uste dut bakarra mati ditu diotela. Badezpada guritze gorriko langileak ere hurbildu dira, hemen Ibon ondoan daude bertan, así que guk momentuz lanean utziko diogu geroxea hurbilduko gara, protagonisma hartzeko, eta momentuz behintzat, esan bezala guritze gorrikoekin hizketan dihar dute. Zaietxari heltzen dio. Orantxe bizka bat suspertuta eta zaindariak hortxe dida batean eta hori eskertzekoa da. 10 eta 52 eta gero 86 eunen arraunlagunakek markatutako denbora, 2. Orio, 76 eunen gehiago erabilita, Tolosaldea 10 segundora, 14 Zumaia, gero Donostiarra, Hondarribia, Ibaika eta Astillero. Zailkapen nagusian, orain diferentzia, 4 puntutik 5 doa. Hau da gaurko zailkapena, txanda ezberdinetan, baina azzen nolako leia, arraunlagunak eta Orioren artean hemen Lekeitioko uretan ikusi duguna. 3. Tolosaldea, gero Zumaia, Donostiarra, Hondarribia, Ibaika eta Astillero. Eta zailkapen nagusian, arraunlagunakek 13 puntu eta 7 garaipen.
jarraian bigarren Orio, 68 eta 2 bandera irabazita, Tolosaldeak bandera bat eta 63 puntu. Gero Zumaiak 38, playoffeko tokira 10 puntu eder badaude, Zumaiarrentzat, altxor garrantzitsua da hori. 5. Ibaika, 34rekin, gero Astilleroko 32, Hondarribiak 28, Donostiarrak 24. Leia hori zabali dago. Hondarribiak puntu garrantzitsua salbatu du azken unean, azken olatuarekin, eta abantaila 8. orain 4 puntukoa da. Begira egin dute, ongi, Xuben Euribarrena. Horrela bere gisa eta... Ez da Xuben, ez da Xuben. Xuben egontzian dago. Gaur, 8 puntu eman dizkiote, patroien zelkapenari begira Maider Etxanizi, gero Maroñok 7 ditu, Nerea Perezek 6, Garmendiak 5 eta Alzuetek 4. Eta lider hemen txeari gara ikusten, zailkapena gaurkoa, eta jarraian zailkapen nagusia. Garmendiak 53 puntu ditu, gauzak estutu dira, puntu bakarrera kokatu dira Etxaniz eta Maroñok. Gero Nerea Perez, 58rekin, eta bagoaz, Eritz Hernandez lankidearen gana, aurrera. Alaxe da, gurekin baitugu arraun lagunakeko arraunlaria eta gaina lekitxarra beraz, pentsatzen dut gaur irrifarra bikoitza izango dela Julerentzako, Jule zorionak. Eskerrik asko, mila esker. Ospakizun arraro izan da pixka bat, eunenekotan bandera, gainera zure tostakidea ere, oso ondo ere ez dakit nola bizi izan duzu azkeneko minutu hauek. Jo, batzanean heldu gara, ez duzakin, irabazi badou, ez badou, bai ez esan dau, horixe, tostakidea lurrian, eta, atzanean apurtxu bat gazigozua izan da maitza, baina, oso posik, oso posik. Xuan ikusi dugu, mina zuela, orain gurutze gorrekoekin diardu, ez dakiz zerbait nabaritu duzun, ez dakiz zerbait dodakizu? Ez ka hasieran igual olatukin apurtxu bat maria eta onda, ez dakitz horraitxik izan bada, gero berotxua badao, sargoretxu dago, orduan ez dakitze ze pasaia, konde estropadan ez dut ikusi ez errarorik, baina amaitxu du nire apurran ikustote Marian dela. Jule, estropaderi dagokionez, zerbait argi duguna da, arraun lagunakek irtera oso bizkorra izaten duela, gaur ere ala izan da, eta gero kudeatzea tokatzen da, eta momentuz ondo diarduzu horretan. Bai, hori da, atzo eta gaur horretxetara urten gara, hasieratik gure uneko una emotera, eta ikusten da, atzanin salidan oso fuerte urteten gaila, baina gero osotasunean enbeta ondo estropadia atzo eta gaur borobil urten zaku, eta oso posik lekitxon, da etxian banderira bastiarren. Ligari dagokionez, erdia baino gehiago pasata, nesken kasuan, Euskotren Ligan, 5 puntuko aldea hori horikiko, bada koltsoi ederra, aurre egiteko geratzen denari. Bai, atzanean koltsotxu da, baina beti izaten duguna, atzo nire taldekidea pesaban altzera geratu gaur lehen, da bizar 5. Atzanein horixe, estropadak guztizak ondo itxera urten bida, eta osotasunean betetera. Etxeko bandera, zuretzat, gaur bazkaria zure kontu guztientzat? Erikusiko zen zemagarin, baina bai oso posik, ja beroketan emozionata honaz, entreke giroa, kriston giroa bakitz familiza ikusten daola, eta hau banderia nero zabari dedikatotzat, atzanin bakitz ikusten egon gadala, eta beti izan da nire ametza menotia, eta berena bai. Oso ondo, disfrutatzera Jule, eta zorionak. Eskerrik asko, mila esker. Zorionak, azen farrea, arraunlari petoa. Posik, miren Garmendia baita ere, EITB-ko kirol zuzendaria den Joseba Urkiolaren eskuti jaso du elastikoa, eta hor dabil, txelkapenean sufritzen, baina EITB-ren sari hori momentuz gauzak horrela, berarentzat izango litzateke, baina zelkapena estu dago. Arraun lagunaken minutu, bikain hori urrezko minutu eskainiko dizuegu, eta berehala azalduko zaizkigu banderaren bila. Aire, equipo, minuto de ergómetro. ¡Falta Viking! ¡Bat, pomelo! ¡Sí! ¡Ahora! ¡Busca! ¡Oh! Equipo, orain zufatera, Atento! ¡Bat! ¡Sí! ¡Hori bi! ¡Guazen iru! ¡Bat! ¡Sí! ¡Guazen Jure! ¡Etxean, ¡Bai! ¡Etxean! ¡Zata! ¡Final! Equipo haciendo que yo... ¡Final! ¡Final! Equipo azken beho gehi segunduak. Buka! Equipo! Salta! Gehiago! Ezeko garen bila! Bikino gehi azkenak! Bat! Bi!
Batua! Bat! Bi! Hiru! Gurea, lau! Gurea! Ja! Bai, gurea! Bueno, batzuk ospakizunean, eta beste batzuk osasun gora berekin, baina hau kirola da, eliteko kirolaria ditugu hemen lanean, prestaketa bikaina dutenak, eta tentsioa direla, esfortzuak direla, eta eta gero, beste aldaga, Miguel, zorabiatu egiten dela, eta ez da harritzekoa. Gironekin eta hau txipiroetan eta biltzen direnak ez urteazkoa, baina egun ematean jonezkero olatu hauneikoa da, ohituta ez dagoenarentzat, zorabiatzeko ez dut izan nahi, Uribarrena oso ohituta dago, baina bero hauekin eta, faktore hori ere kontuan hartu beharreko izaten da. Bai, eta Ibon, komentatu digu, estropada aurretikan Julerekin orain berreketan, hasi aurretik esan diola Sargori puntu horrekin bero izugarria zuela, agian bero kolpe batero jasandu amaieran, eta hori da, baina, orain momentuan behintzat, bandera hartze honetan, ongi ikusten zaio, arazori gabe, eta beraz, hori albiste pozgarria. Bai, noski, tide batean errekuperatuta, Arraun Lagunaken jarraitzaileak ere bai, hor bandera hartuta, eta Arraun Lagunaken 7. garaipena da, aurtengo honetan, eta 10 jardunalditan 7 irabazten dituen Arraun elkarteak, badu bideratuta liga garaipena. Eta sariaren bila doaz, orantxe, Joana Alzuet, agintarien ontzira igo, eta guztien soriona jasotzen ari da. Masei arraunlari parte hartu dute, Mikel, Asteburu arrakastatxo honetan Arraun Lagunak. Euskotreneko zuzendari juridikoa den Martínez de la Hidalga jaunak Ernestok emango dio Euskotren bandera, aurrez, elastikoak, txapelak eta denak bildu, hori ere bai, noski, dirua beti diru, eta Xaberi, Loreari. Hor da. Asteburu bikaina, Arraun Lagunak. Bai, Arraun Lagunak pausu ederra eman du. Bestetik, hori bate baino gehiago pentsatu behar du orain, txanda ezberdinean aritzeak mesede egin diola. Zeure burua igualatzean ikusten duzu, eta nahastu, arraunketa galdu, gaur beste txandan, bakarrik, egundoko lana egin. Niretzat garrantzitsuena hori horren inguruan, mina izango dute, bandera eskuratzeko segundu erdi pasatxorak eratu direlako, baina atzoko sentsazio txarrak usatu dituzte. Batez ere emaitza eta batez ere arraunketari dagotu. Konfiantzari begira, sentsazio begira, balio datorrenari begira. Garrantzitsua du. Atzokoa istriputzat hartu eta ekitu. Hori da. Eta gogoratu bikote nola zizuen horiok denboraldia, bigarren hortxe zirudien bazetorrela bandera, heldu zen, gero lidertzare izan dute, eta beraz, lehen eraipatu dugu, erdia baino gehiago joan da Euskotren Ligan, baina oraindik puntu eta bandera asko daude jokoan. Puntu asko, eta batzuk zentesimatan erabakitzen direnak gaur bezala. Eta ze estropada ere mugeratzen zaizkigun, urrengo astean Galizira, Boiro eta Pobre, ez da, Mikel? Bai. Gero Zaraut, eta azkeneko azte bukaeran, Ondarro eta Getari, jan, bukaera. Arraunak gora. Bueno. Zorionak, Arraun Lagunakeko partaide guztiei. Garaipena gaur hemen Lekeition. Euskotren bandera irabazi dute, palmaresean 3 garaipenekin jartzen dira, Zumaia, San Juan eta Orio bezalaxe, eta beste pausu bat aurtengo liga irabazteko. Tarte bat orain iragarkientzat eta berehala Euskolabe Liga izango dugu izpide zehazki Elkorreo banderaren 40. edizio.